Gaurko egunen ateagea musika eskolako ikasleen banda, Arkoiris sozietatearen omenez, eta pixka ateaga trebatzeko, esperientzia hartzeko, eta ikasle guztiak bai heldu, bai gazte, guztiok elkarrekin, esperientzia on bat bizitzeko, vamos. Guzako ona da, ze gero honek emango zigu tabla, gero beste emanalditan edo inauteritan edo jotzeko, eta, hori, gozatu, zegoaldi zoragarria, eta hori, guztua.